Maskaroa, txingilikako dantzariak, Eneko Gil koreografoaren gidaritzapean, Jeremi Garat da Uian Ulialdinez musikariak zuzenean besteak beste, Uantxuziko Joana eta Gilua Etxeberriren zuzendaritza artistikopean jantziak eta eszenografian. Jamaika dantzari siberutarrek parte hartzen dute, Uian Ulialdinez musikari eta konpositoreak Jeremi Garat biolontxelistarekin zuzenean joko dute musika, eta Uantxuzikoek sortu dituzte bai jauntziak, maskak eta, figurinista lanetan ibili dira. Maskaradaren berri irakurketa bat proposatzen da Gaztez zuberotarren arranguretan oinarrituta. Maskarada inspirazio iturri hartzen duen eta eraberrituta datorren erritual ikuskizuna. Molde klasikoan joango ez diren gorri eta beltzen arteko dantza eta kantuetan. Gorrien mundua, gorrien pertsonaiak hartu ditugu batez ere, behaien jantziak edo behaien estetika hori hartu dugu alde zibilizatua edo alde koreograf dantzatuena bezala islatzeko. Gero, beltzen mundua ere erabili dugu, baina beltzak kasu honetan oso koloretsuak izango dira. Pixka bat nahi izan dut dikotomia hori, zibilizazioa eta barbariaren dikotomia hori pixkat horri buelta eman eta aldi berean masken mundu bat sartu. Hiru mundu bezala konbibitzen dute elkarrekin, elkarri bizi dira, hori azkenean ongiaren eta gaizkiaren oposizio hori, distantzia hori pixkat usotzeko asmoz edo. Eta hor ikusi dugu, zerbait koloetsu eginen dizugu, zerbait aski indartsu, eta voilà. Geu maskadan erraiten dizugu beltzak eta gurrik batzela, bena beltzetan badia sorotxak, badia buhamik, badia beltzak, kauteak, ordin batutzu beltzeli bat, bena baduze bai buhamik oso koloetxe tutzu. Ordin nahasketa bat egin dizugu horroan hartin. Sorotxak adibidez badizu ursaintza bat buien gainen normalki, bena egun ez duzu behar kabale bizi bat ezarten buien gainen, ampaie edo ez dakin nuen erraiten duzien, eta ordin delibiatu ginizun egitia peluxa sumaiteki. Eta hoizuzun ringarien unguatzia mini bat leheneko gaizak egun zer emaiten di. Eta urrentzin ikusten alduze bai maskaroa ikusgarri hortan, koloiak, dantzaien koloiak, antzindaien koloiak txela bai, ben arropetan eta hola. Ez dizugu segidan dena erraiten, bena emeki alduze erraiten, bai, antzindaien koloiak dutza, en fait. Ordin duku emeki jentean buian sartzen duze bai. Alimaleko lanak ibelean. Adibidez, maskak egin dutugunak, egin titzugu artobihiz. Ordin hartua ezai dugu banaka masketan eto. Ordin hoi lan luzea izan da. Huruntik ikusten dugu xuri-xuria, baina huiantik ikusten bat duzu hartua da. Ordin adibide bat da, dibez. Eta maskada diara espaldi lantzen dugula, ihautia maskada duzu gue lema handi bat gue lanan. Egiten dizugu dija zakiekin kasketekin eta hola, bena maite dizuge bai amini bat elkitzia dijain oso minimalista hortaik, elkitzia eta egitzia amini bat habo ekspresibo gaiza habo eta maskadan eta ihautietan dizugatza maiten libertate hoi. Berritza elkartearen ikusgarria urrian estrenatu zen Mauleko jaialain 2600 lagunekin orotarat. Eta Dona Paleu, Donostia eta Lusatik pasa ostean, Doniban Eloitzunen otsailaren 9an, Iruñean otsailaren 16an eta Biarritzen martxoaren 23an izanen dira.